Kaixo, egunon, nagore naiz, Hernaniko kiroldegiko langilea, eta gaur nator hirugarren adinekoentzat luzaketa batzuekin. Orduan, luzaketa guztiekin batera, pixka bat gorputza askatzeko edo artikulazioak askatzeko mugimenduak ere sartuko ditugu, pixka bat kombinatu egingo ditugu. Los estiramientos que vamos a hacer hoy, vamos a combinar estiramientos con pequeños movimientos también para soltar un poquito y movilizar la articulación. Orduan, hasiko gera zutik eta joango gera goitik, beheraka gorputza luzatzen, askatzen eta mugitzen pixka bat ere bai. Eta gero etzan egingo gera. Como he dicho, primero vamos a empezar de pie y vamos a empezar desde arriba hacia abajo a estirar, soltar y movilizar un poquito toda la musculatura. Y después, para acabar, nos tumbaremos y acabaremos estirando un poquito entumbado boca arriba. Ahí, bukatzeko, etzanda. Jarriko gera eta etzanda egingo ditugu luzaketak. Bueno, ba, musika pixka bat jarriko dut. Eta hasiko gera. Ba, bazutik hasiko gera, empezamos de pie. Ba. Lepoarekin hasiko gera, buruarekin, begira. Beraka eta alde batera. Bera eta alde batera. Mugitzen, askatzen, soltando aquí, moviendo aquí el cuello, cabeza a un lado y al otro. Eta arnasketa gogoratu. Respirando todo el rato. Ba, bien, barain hemen ja. Eskuarekin lagunduta, luzatu. Sorbalda vera y estiramos toda la zona del cuello, ombligo dentro, mantendo el arnasketarekin, cambio bestaldera, gorputzaren luze, lasai, tentsio hori gabe. Eta cambio, biekin pixkat beraka suabe suabe. Askatuko ditugu, eta begira, hartu arnasa, eta bota, hartu, bota eta askatu, suelta brazos, berriro, soltando cuerpo, azkena kita tensión, y suelta. Ba, behitu, erakutsi eskua, eta behatzetatik tiratzeraka, tiramos de los dedos hacia atrás, hombro en su sitio, eta sentitu behar dugu hemen parte guzti hau, biceps, barrukaldeko parte guztia. Datu, eta arnasketarekin, cogiendo aire, soltando a tu ritmo. Osundo, relajatu hemen, eta begira, hartu, eta hemen da, doblatu, eta zirkulo, doblatu, zirkulo. Hay que sentir que se abre toda la zona del pecho, irekitzen, bularraldea. Dige jo, y una más. Bitu, iriki, abre dedos, separa dedos de las manos, y tira y abre, abriendo pecho, y sintiendo aquí toda esa parte interna, tirando de coronilla, cuello largo, y te está tirando toda esa parte de dentro. Vale, lasaitu hemen pixka bat, berriro heldu. Eta orain mira zirkuloak aurreraka, zirkulos hacia adelante. Azkena última vez. Ba,
bien, va, begira, vamos para el hombro un poquito, tirando de ese brazo, brazo estirado, luzatuta besoa, eta beste besoarekin tira, eta mantendu, sorbalda hemen sentituko dugu, el ombligo que está dentro, eta cambio, beste dea, beste besoa, ondo eta askatu hemen. Begira, Hemen dikan, besoak aurrean, eta izia botatzen soltan doa, aire giro. Hay que intentar ir con esta mano que va hacia atrás lo más lejos posible. Y le miramos a esa mano. Begira tu atzera dijoan eskuari. Hay que estirar y abrir toda la zona del pecho cada vez. Segi pixkabillo hemen. Iriki. Hori da, azkena beste aldera. Irikitzen. Bien, lasaitu hemen besoak. Eta helduko ditu hemen. Hartuko dugu arnasa. Eta buru bildu haike redondear abrir toda la zona de los omoplatos. Omoplatoen zonalde guzti hori. Luzatzen. Beste behin. Eta bota. Bale, oso ondo. Borain helduko ditugu hemen bi eskuak atzetik. Eta aldegun neurrian cada uno lo que pueda abriendo. Lasaitu hartu arnasa. Eta iriki. Eta azkenekoa da. Intentamos mantener, saiatu pixka-pixka mantendu hemen irikitzen. Bale, oso ondo, eta berriro askatu. Bale, behitu hemen. Doblatu pixka bat belauna, hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan luzatu. Hartu arnasa. Eta luzatu. Tira urrutira, eskuarekin, tiramos lejos con esa mano. Luzatu lateral guztia, estiramos todo el lateral. Segi, hemen pixkat gehioa. Urrutira. Oso ondo, eta azkena da, hartu. Eta bota. Berriro hemen hartu arnasa. Eta bota. Suelta. Berriro hemen. Hartu arnasa. Eta bota. Eta azkena da. Hartu. Eta bota. Bale, ba oso ondo, barein guaz, hankekin, pixkanaka begira. Hanka bat aurrean da beste atzean. Eta luzatuko dugu hemen gemelo, estiramos el gemelo. Rodilla de atrás estirada, luzatuta eta aurrekoa doblatuta. Eta gorputza pixka bat aurrea. Importante, ipurdia ez da atera behar. Ipurdia barruan, I manten, segundu batzuk mantendu, Begira, hemen dikan. Hartuko dugu arnasa. Eta gora. Ekilibrioarekin hemen, hartu arnasa eta erori gabe, luzatu. Urrengo bietan en las siguientes dos, el que pueda va ir un poquito hacia atrás. Alba limada pixka bat atzera. Hemen aurrekaldeko zona guztiare luzatzen. Una más, última, hacia atrás. Osondo. Baina isuabe, isuabe. Aldatuko dugu. Eta beste gemelo. Eta mantengo hemen. Sorbaldak behan.
lepoa luze, bizkarra luze, eta hemen aizia hartu, eta bota, gemeloa luzatzen. Bale, guazen besoak sartzera, metemos brazo hartu arnasa, lehenengo biek luzatzen. Berriz, eta tira. Ahal baldin badegu pixka bat atzeraka, si podemos una pequeñita extensión hacia atrás. Hartu arnasa, eta bota. Bai, osondo. Bale, balkartuko ditugu hemen bi oinak berriro, eta hori tokatzen zaigu separatzea. Separatu behar ditugu hemen, begira. Hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan, nagoaz pixka bat. Hartu arnasa, eta bota. Segim, eh? Eta bota. Beste bat hartu. Deituko diogu besoa, begira hartuko dugu arnasa, eta gorputza eta besoa. Hartu arnasa, eta beste aldera luzatzen. Benga, beste bidira, luzatzen eta fuerte hankak ere bai, indarrarekin hemen ere bai. Distantzia oreja hombro mantentzen, eta luzatu. Bueno, orain mantendu egin behar da. Jetxi, imanten. Hemen barrukaldeko parte guztia luzatzen, sentimos el estiramiento. Y piensa en tu postura, eh? A ver nola dagoen zure gorputza. Tankau fuerte. Venga, orain. Eta bestaldera. Pixkan gehiago me mantendu. Eta suabe, suabe gora. Eta elkartuko ditugu bionak suabe. Ba, orain. Hartuko dugu arnasa. Eta botatzenakon begira. Sartu sudurra. Eta jetxi. Separatu bisona dianka. Hartu arnasa hemen. Eta borobiltzen gora. Bertebra. Berriro, tentsiori gabe eta jetxi. Artu arnasa hemen, sudurra barruan, eta gora. Azkena. Eta hemen atzeko parte guztia, vamos sintiendo el estiramiento por toda la parte de atrás. Artu arnasa hemen, eta borobiltzen gora. Ba. Bueno, ba orain, hartuko dezute toalla bat, edo alfombra, edo zerbait, eta jarriko gara etzanda, buruz gora. Nos vamos a tumbar ahora, boca arriba, para estirar un poquito aquí. Ba, bueno, ba hemen, etzanda, begira, hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan, eramango dugu hankabat lurretikan arrastaka, eta besoa alde berdineko ere bai, brazo y pierna del mismo lado. Hartu arnasa, pie en flex, y recogemos soltando aire. Beste aldea. Y enseñamos el talón, y tiro de la mano, tiro del talón. Gorputza luze men hartu arnasa, eta jaso. Berriro, arrastrando el pie por el suelo, brazo del mismo lado hacia atrás. Mantenduta luzatu hemen hartu arnasa, eta bota. Beste bat, eta luzatzen. Hartu arnasa hemen, eta bota. Venga,
cambio egingo dugu hemen, hartuko dugu arnasa, eta goranka bat taloia erakusten, jetxi abatu arnasa, eta taloia erakusten. Besoak lasai, kokotxak bera, eta taloia erakusten. Segi hemen pixkat gehiago hartu, eta bota. Venga, beste bi, dos mas, hartu arnasa, eta bota. Eta azkenekoa berdin hartu, eta bota. Vale, bien, ba hemen dikan orain. Helduko dugu eskubiko hanka, nos vamos a agarrar la rodilla derecha doblada y vamos a estirar la izquierda del todo en el suelo. Bien, hemen dikan, hartuko dugu arnasa eta botatzerakoan saiatu gerturatzen. Intentamos acercar soltando aire. Lasaitu hartu arnasa eta saiatu gerturatzen. Relajamos zona lumbar. Beste bi dira. Suelto boca. Beste bat. Eta luzatzen. Vale, ba, helduko ditugu hemen biak bolitan. Masajito zona lumbar. Lasaiko eta askatu hemen ere bai masajito bat ematen. Eta orain helduko dugu ezkerreko hanka bi eskuekin eta eskubia lurrera, Cambio hemen. Bien, hartuko dugu arnasa eta botatzerakoan gerturatu. Lasai hartu arnasa eta gerturatu. Besterik, dos mas. Eta beste behin hartu arnasa, eta bota. Ba, ba berriro helduko gera bolitan, hemen biak batera, esku bat belaun baten gainean, beste eskua bestearen gainean, una mano encima de cada rodilla, para abrir y separar, soltando aire, aduktoreak. Hartu arnasa, eta irikitzen. Segi hemen hartu arnasa, eta bota. Eta azkenekoa da hartu arnasa, eta bota. Ba, bien, ba hemen dikan apoiatuko ditugu bioina. Eta orain mugitu behar dira bi besoak eta bi hankak, hartuko dugu arnasa. Eta bi besoak eta bi hankak luzatu, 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 luzatu. Mantenduko dugu hemen hartuko dugu arnasa. Eta jaso. Beste bi. Hartu arnasa. Eta luzatzen. Hartu arnasa. Azkena da. Hartu arnasa, eta... Vale, ba bukatzeko, iriki besoak, vamos a ir acabando abriendo brazos, y juntamos dos pies y dos rodillas, hankak elkarrekin. Hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan begira, hankak alde batera eta burua bestera. Brazos y piernas hacia el lado contrario. Y cae. Askatzen, hartu arnasa, eta bota. Piskat gehiago hemen hartu, eta bota. Azkeneko bi, dos últimas vamos a repetir. Eta azkenekoa da, ba. Bueno, ba hemen altxatu baino lehen, jarriko gera etzanda alde batera.
itxoingo dugu hemen momentutxo bat, etzanda. Ba, eta hemen eskuaren laguntzarekin, eixe, ingo gero, poliki-poliki. Hemen. Ba, hemen biankak luzatuta hartuko dugu arnasa, bukatzeko. Eta zuburra sartzen bagoaz beraka. Artu arnasa hemen. Eta gora. Beste bat. Eta jetxi bota. Artu arnasa. Eta azkenekoa da. Última. Artu arnasa. Eta. Ba, eta hemen dikami askatu. Eta listo. Bueno, ba, hau izan da gaurko luzaketa saioa. Espero dut gustatu izana. Eta hurrengora arte. Agur!